Umi, entretenio dituko izate zen, bueno, ba, atzamara hartzeak, esku hartzeak, onde esaten dugu, bueno, oin familio plazara, desate zen, plazara, eta honek arrautzi ikarri, honek zuein, honek ipini, honek probau, done txarri tripi honek dana janda, gero, aitiakon gili-gilisek hemen, dugu izate zen, atzamara egin txeko beste joku bat, desate zen. Honek arrautzi ikarri, honek zartakinietara, honek ifini, done probau, done potolo-potolo, done dana jana. Honek...